Ongi etorri dan hori. Bueno, hemen ikusten dozue hor maskara bat eta mailu bat, ezta? Eta asko galdetuko dozue zer dala eta hori dana, gero argituko dugu sorpresa guzti honek. Segaitik, hemen zeuen eskumatara, neure eskerretara daukagu Inigo Atxa, Inigo ongi etorri. Bai. Zuetako askok ezagutuko dozue, bera Oizmendi Telebistako langilea da, eta hainbeste urte daroaz bebai, hemen Oizmendi Telebistan langile modura, baina horretaz ganera bera sinema gilea beba da, zine errealizadorea beba da, eta batez beba genero konkreto baten, beldurrezko, fantasiasko eta terrore mundu horretan mugitzen da, eta esango dugu bi lan horrek, Oizmendi Telebista eta sinemagintza, beran bi lanak dizela, eta bietan egiten da bela lan, ez da. Segaitik ekarri dugu gaurkoan Inigo Atxa bertora, beran azkenengo laburmetraiak, Inhumano deitzen den laburmetraiak, sona edo entzutea handia jaso da belako mundu mailan esango dugu, bai Mexikon, bai Firenzen, Florentzian, Italian, eta baita Katalunian Sitgesen. Honi buruz egingo dugu berba, eta horretarako ekarri dugu Inigo bertora. Ez dugu ekarri, ze bertan egiten daulan. Bueno, Inigo, konta iguzu, pixkatxo bat 2020 urterako zeunkien plan bat, ezta? Ze gogoratu daigun Inigok, ez berako bakarrik, beste lagun batzuek batera, baina Spukiferia Production Disneyko elkarte bat dauka, Bermeon egiten dabe lan, eta bertan egiten dabe ez bakarrik zine jaialditxu bat, zine jaialdia esango dugu, beldurrezko eta fantasiasko Gorefest jaialdea egiten dabe, Bermeon, eta horretan Spukiferia modura eta Gorefest modura, 20 urte lanean zabiltzate, eta hor Inigo sozial moduran zeunkien urteurren berezi bat 2020an, baina dano dakigunez pandemia aldu zan, eta hortik gero etorri zan komentatu dugun Inhumano laburmetraia, pixkate zelan gertatu da guzti hau, Inigo? Bueno, gauzi da, 2019 hasi gaizen pentsaten, Gorefestan 20. urteurren horrentzako sozer itxiza, sozer berezize. Ordean, hasi gaizen konzeptu guztize pentsaten, zelan ingo zan hori 20. urteurren hori, eta hor barruen onda ekintza berezi bat pentsata, esan zen, laburren antologi bat itxe. Tales from the Crypt edo Crypt Show antzeko antologi bat. Hau da, zuzendari askogaz edo batxukaz egin berba, eta gero bakotxa itxe labur bat, eta hor sartutie, eta gero DVD bat atatie, saltxiko, eta hortik atako zan dirue, benefiko izango zan den. Donazio bat itxeko. Batxuk hasi ziren laburrek eitzen, hor sartxiko, kide batzuk, eta azkenien, geurie behin genduen, Inhumano, hor sartxiko, eta, gara, aigazan pandemize, eta orduen, dana atxeratu zen. 2020 esan egin Gorefesta, orduen hori konzeptu guztize eta hori antologizen ekintzi beba, eta dana bertan bera geratu zen, ez amaitxut edo oia atxera itxikule, sino que aparkata geratuko dela denpora baten, eta horan dago, entxe momentuen bai, aparkata dago, eta, Inhumano hortik urten dago, eta Inhumano zigara putzen mobiten, bai idei da, bai sartuti hor antologizien, aldunien 20. urteurren hori ospatu. Igual 22 izango da, 25 edo 84 ez da itx, berberin esaten da moduen. Bate jakin. Oso ondo, Inigo, esan dozu ez da, pixkate mobitzen zauezela hori Inhumano laburmetrai hori, Florentziako, horror show, Florentziako horror show jaialdian, hor saritu izan, laburmetrairik onena. Bai, esan zen. Nik hasi nahi nien mobiten Inhumano, jaialdi edo festival askotara bota dut, bialdu dut, eta, han aukeratu inzauien, kompetizioen sartxiko, eta, pentsatzen dut ganera, Gorefestan asteburu bardina izan zela, han Florentzian, eta, eta eba zin ingen duen. Imagine, itxelesko notizize eta oso posik horregaz resultau egaz. Ez dugu aurreratuko zelakoa da Inhumano, ze olakotan izeten da gaur egun jenteak ja ikusi nahi dauen, baina, hori nio lehiaketetan dau. Hori nio movimentun dau, orduen ezin publikoki, youtubera edo izen, edo jentik ikusteko, edo sare sozialetara.
Orduen, karo, ezin du asko erakutsi, eta asko kontabez. Asko kontau ez, spoilerrik ezin dugu egin. Orduan, alde batetik esan dugu Florentzian, Firenzen, Italian, bertako horror show jaialdian laburmetrai honena, baina ez bakarrik hori. Mexikon, ia ondo zatoten hau leku hau, Pachuca de Soton eta Real del Monten dau beste jaialdi bat Espanto deitzen dana, Inigo, eta horbe aukeratu izen da. Bai, Espanto Film Fest, eta orain dela gitxi hartu naben hori notizize. Eta bueno, ja materialak bialdute dauz, osea, que laster esango da, eta bia sorte bardine, italianok intzun sorte bardine bakun, hemen bai. Eta jente orokorrak esango gehiago ezagutzen daben beste jaialdi bat, Kataluniako beldurrezko eta fantasiazko zine jaialdia, Sitges, ez da, horbe bai, Inigo, horbe aukeratu egiten da. Bai, orain dela gitxi bai hartu naben hori notifikazioe, aukeratute dauela, brigadun sekzinuen parte hartziko, kompetizioen, eta Sitges beti esan da referente bat, beti okinzu Sitges buruen, ez da, en plan, como que dala jaialdize handizenetarikue. Ez bakarrik Espainia, sino que mundu mailan be bai, azken finien, Europan eta mundu mailan. Orden, karo, hori notiziz esan zan, subidoie, zu imagine, pintxela. Oso posgarrize. Zelako di, Inigo, jaialdi bakotxa, konta iguzu, txarto espanabil, bai Mexikoku eta Firentzekue txikitsuek die, esango dugu, pasino asko hasitzen duzu, baina gore festan antzerako gauza txuk edo. Italian kasun, desde luego, Florentziako kasuen bai, bitxantote enagin egon, logikamente, festival txikitsu hau edala. Espanto ez dut ezetuten askorik, jungo nahi ezetuten gitxik, eta ez da zenolako tamainu dakon, ez da, festival oso handi bat, edo horre zintu handizetan ditzen dela, hori ez da, ez dut kontraten asko nino Espanto. Sitges bakigu nahiko handize da. Niri ez da importa asko, handize edo txikize esatien, niri gudotena azken finien, inkluso irabazti bat horren, ondo, niri etxako importantina da jentik ikustie laburre. Ikustie eta ondo pasatie eta disfrutetie beragaz. Zelan mobitzen duzu, Inigo, ze plataforma da, gaur egun zelan mobitzen dira? Badauz plataforma batzuk, interneten, zero laburre izeteko, kontraseina bategaz, lo que sea, eta gero bilatzaile bategaz, etopaten zuz festivalak, eta bialdu itzen zuz. Zozer txupa gabizu, noizik behin, ze batzuk kuota bat dakoie bialduteko hori laburre. Bazkena hortik, festhome.com eta filmfreeway.com, eta gero kitz badauzela beste batzuk, ni horre bizek erabiltzen dutez. Inigo, zu oindala 20 urte hasi zinen lagun artien nahitxe orain lagun artien jarraitu, baina esango eskarmentuaz, esperientziziaz gauza asko ikesi dozuz, zelan ikusten duzu aldatu dizela ikusentzulien gustuek eta ikusentzunezkuek, pelikulak, serieak, telesaiak, horret danak ikusteko ohiturak, zelan ikusten duzu evoluzioa oso galdera? Evoluzioa itxelesko kanbizua onda. Asi geran, ni hasi nahi honetan gauzetan 18 urtegaz, edo 17 urtegaz, gauz izan zinera jutie, eta gero VHS edo DVD-ra llegaten ziren pelikulek eta etxin ikusten zantzun. Orain gauzek asko aldatu dira, ja apenas dauz bideoklubek ez dauz, baten batengo da, gitxi. Orain ja dana da Amazon Prime, Netflix, Disney Plus, edo Plus, esaten da horrek. Ez da gustatzen hori Plus, plataforma streamingeko plataforma asko da. Ez esaten Canal Plus, ez. Ahí está, orain da Disney Plus, gauze barri zeti. Eta hori, plataforma asko dauz, streamingen ikusteko pelikulek, eta harina bai egaten die, zen nio orain dela hile bat edo bi honeien zinen ikusten Expediente Warrenen hirugarren partie, eta ja Amazon Primen dau, eta orain dela gitxi erozin jo dia Blu-ray formatuen bebai. Orain harina du dana. Hori bebai egize da konsumo bebai harina dela. Ikusten zu pelikule bat, eta zuez beste batera, eta ia astu itzen zu horrekue bebai. Dana du harina. YouTubeen bebai. Ikusten zuz bidizuek, laburrek, bideoklipek, eta enzida zuez beste gauze batera bebai. Harina da, asunto guztize. Inigo, zazu, 17-18 urtaz hasi zinela, asko aldatu da, hau beste inoz elkarrizketa batzutan komentau dugu, pelikulak eitzeko eri asko aldatu da, teknikiek. Por noz, nire kasu amaterran, ze gu itzen genduna etxeko familiko kamera kasero bategaz, eta gero diseinu esaten zandan, kamaran zintzetik VHS batera pasa, aputxet realizazioa egin zu guzu zen toma guztizek ordenan eminitxe,
Eta gero VHS horretatik beste VHS batera pasa musiki eta efektuk sartuteko. Osea, esaten zandan labor artesanal total, esaten zandan. Bueno, hor ganeak kalidadi asko galduten zandan, ze kopizek egin gero beste kopi bat, gero kopi bat, musiki sartxiko azkenien kalidadi galdutzen zandan. Gaur egun, eskerrak dakule edizio digitalak eta programak eta hori lagundutzen dago asko. Claro, jente askontzako hau ikusi aldaben gazte askantzako, millennials askorentzako hori pelikulie bera formatue oso ezagune da, ez da beulertzen hori. Bai, claro, edo musikin kasuen kasetak zintxiek eta gauzek. Claro, ja horintzako dena da tarjetas de memoria, la nube, mobile, horrelako gauzek, dana da digitala, ez dau, bueno, badau tarjeta bat, ez da, tarjeta de memoria bat, bai ez dau lehenko VHS bat, incluso ja diskuk CD-ek edo DVD-ek ize ez dauz, hori dana be aldatu inge, formato asuntu asko aldatu de. Inigo, zelan ikusten duzu, ez da, hori, eztabaida hori edo debate hori, ez da, zu kontsumitzaile modure, suposatzen dut danetariko indozule ikusi dozuz bideok YouTube bidez edo plataformen bitartez, eros indozuz DVD-ek, Blu-raysek, ikusi indozu telebistan bebai, baina zinera joan zara, eta, claro, hau pandemizaren ondorioz, honino zinearetuek, honino beldur gehiago deukiez, eta esango, kinka larri baten dauz, ezta? Baina hau aurreti datorren tendentzia bada. Bai, hombre, egize da, zinetan gero eta jente gitxe gusten zandala, incluso pandemizien aurretik, eta horrein, pandemiziagaz behin imagine. Ni desde luego urte bete edo urte tardio nahi zinea junbarik, ja zinai egitxik juten, eta bueno, honino, ez totokin beldurrezko sensazioe, gute zan, pandemiziaga etxik. Distantzize badau, garbitxasune ikusten da badauela, eta bueno, ni junei nien dezogo guztu egon nahi, pelikulek ikusten. Eta nire dezogo hori asko gustatzen da zen esperientziza, zinera jutie, areto handi baten ikustie, iunetan, soinu handizegaz, pantaia handizegaz. Nire dezogo, esango txatie gentiri, generalien, jutie, zinera. Honi juni bide eta horrek formatuk eta mantendu inbidea. Ez da esango dana streamingen, Netflix eta Amazon eta hori dana, eta Disney Plus. Inigo, Ebeliez izeneko erdimetrai bat daukazu, esango dugu. Bai. Ze, klaro, ez dakite nun gatzen dan, ze kriterio edo ze irizpide jarraitu definitzerak orduan laburmetraia, luzumetraia, esango dugu Ebeliezek ze iraupen zeuken? Pentsatu dakola 58 edo emetxe, minutu bate gaitxik ez da largometraje, luzumetraia. Horren, bueno, mediometraje da, aputxet en el limbo dau. Labur modura hasi zen idei, gauzi esan zen, labur bat itxie, nire zen nahien gioie idazten, eta generalien ez daitz, laburmetraie bat entzako igual gioi bat zeukingo dau, 5-10 pagine ez daitz, nire kasuen, por lo menos. Ebelizek egun horriko gioiokin zauen. Eta nire errez, sartungo dara laburmetraie bat, 20 minutuko laburra esango da, edo ordu erdikue, ortopien, eta lagunek, ez dala kabiten 20 minutuen, kabiko da, eta esan kabitu. Azkenien, ordu beteko pelikuli egin zan, azken finien. Esperientzi politxe esan zen, gogorra, usie, politxe. Ebeliez esango dugu ordune erdimetrai bat edo dala. Bai. Normalin inigo laburmetraien munduen ibilizara, zelan ikusten duzu evoluzioa 20 urte honetan, zelan laburmetraiak grabatzerako orduen, mobitzerako orduen, festivalak, lehiaketak, jaialdiak. Komenta, teknikamente kamarak eta editeteko formatuk eta posibilidadiek eta aldatu intxe, totalmente. Orain errezagoa da, eskure dauz kamara nahiko oso onak, bai argazki kamarak itxesko bidizu itxen dagoela, HD-en eta 4K-an eta hori dana. Gero editeteko, programat dauz, edo zeinek aldago editen medianamente ondo, programa bategaz. Bai aldatu neure esperientzi personalan aldatu dena da, petxat dut ikasin jotela sintetizeten. Lehenengo laburrek betiko itxezen dagoen 20 minututik gora, más o menos. Eta orain nik ikasi dut, laburtuten eta
hori idei kontaten denbora txiki baten, enbede 20 minutuko labur bat inge. Hor inigo, gogoratu daigun, Lekeitxoko zine jaialdi zen bebai, saria lortuan ez da, zure laburmetraixek, ze sari lortuan? Bueno, dinosu pasan urtien, Bai, bueno, zan kameratoian, kameratoia Lekeitxoko... Bai, loturi deuke. Bai, bideo bilerakaz dako, orain loturia horren dizera urte batzu. Bai, kameratoia, zelan izan hori kameratoiako esperientzizie konta? Claro, pasan urtien, aputxe danakon gara txien aburrite, aspertute, denbora larra jokinju, pentsateko. Ganea, Spooky Ferian ekitaldi bizek, bai Halloween Metal Fest eta bai Gore Fest, bertan bera geratu ziren. Orden hori denpori aputxe sobran okinje, pentsaken duen ondongo zan da konkurso espres, lehiaketa espres batera apuntetie, eta bueno, kameratoia justo aiega zen urri zen azaruen, eta bueno, apunten gari zen. Ingen duen, zapato zuen onga izen grabaten, eta gero zapato gauien edizio eitzen, goizeko bostetan arte, darakete pegoan ordenadoran aurrien, eta bueno, presentak genduen, aiega zen, on time, esatilez. Eta, bueno, azken finean ere bazin gendun. Nien aben espero. Lagunek bai esaten zan da, ostia, guapo gehiatu dea, igual aldu ere basi, ni pentsabez. Agur zan, ez da? Agur, bai, agur lagun metraie. Eta, bai? Bai, ere basi eta oso pozik. Gero, sarize hartun gendun, eta aparte de hori bera sarize, de masa lehiaketan parte hartun gendun bai, horbe publikoen sarize hartun gendun, agurregaz, eta pozik, osea, apatxutun pentsaik hori, pandemizen gauze honak ekar dauzela, entre comillas, ezta? Zema denporan iniko, igual esan duzu, baina zelan izan prozesue agurrena, zelena, zu parte hartu duzu bebai, kameratoian bebai, esango dugu realizazio espres batzutan, orduk jakin batzutan eitzeko... Bai, 2009 zen, ingen duen bebai parte hartu, eta hor esan zen, 10 edo 12 ordutan inbezan bera laburre. Osea, goizien emon temie, asuntue, eta ja arratsalderako, ez daiz bostetan edo zazpitan noiz esan zen, ja entregatie. Eta hori niko estresanti esan zen egin esatzeko. Baina, bueno, pasan urteko formatu beste bata. Osea, barikoen boten txuie gaize, eta gauze batzuk agertu inbidizela laburren. Eta gero zapatu dako zu, dana idei pentsateko, grabateko eta editeteko. Eta domekan, eguerdiko amabizek baino harin hau, entregen bizu laburre, bi aldu internetetik. Eta hola ningen du, eta posi, resulta begaz. Enauen inoiz pentsako gure laguneko lakorik ingo zauenik. Beran buru ez beste itxie. Ez, esplikazio barik, motibo barik, agur, papel batin idatzi da mundu itxi. Burutik zer pasa datzon jakin bidot. Gure herrire torri nahi bueltan. Badi urtiek da asko aldatu da guztize. Basurako bapori pestauia portuen. Bai etxien nahuela sentiten dut. Krisela esango da. Josuna amaz atitxute da. Elekizu ezetu bezingo. Mundu eganera etordatxo. Bai, beran gauzek ikusteko aukeri mondozt eta hamen lotu nahi, Josun kontuetan musturrez hartxien. Argazkitartien egon da espaldizion gure lagune. Zemakure erretrato dakoz beran gelatik zabaldute, bai honen danan hartien banandut itxia usapur batzuk. 1927 zareginek, neskatilek ikusile iztrainetan despizkan eta egiz esan, ez dakiz eitzik bai neskabaten arpize ezagune itzen dazt. Josun amuma edo familiarren bat esango da. 1969 dakar honen atzeko mandan. Beran eskabardine dela esango nagoen. Datak ondo badauzen ez zinze esan pertsona bardine. Balantzaka dago hemen, bai beran eskidan esango nagoen. Ata kontu ez dela sartu ezein. 1988 erretrato honetan edadie bardine dako, bai beste itxure bategaz, bai dude barik bera da. Bai zinze esan, ezin esku da, norre edo zerrete dago Andrie. Horri batako marka eta liburu honetan, Arranegi auzoa. Sinestu bestazu egingo kontabitzuten entzuten zuniko. Gaur egunien be gaztean txakaz dabil gure hartzik hau Andria. Honentzako ez da pasaten denpori. Arranegi txikibina jonen atzetik egun osuen, bizi trankile, gora eta bera. Aurre gaitxikitza esan dazten ezagune hori arpize. Bana honi burutik ondo. Laminek. Ezin legi izan. Betierako lamine dela konturitu zan Josu bai, hori, beran mulu ez beste hitzeko nahiko da.
zelan aldatu da Inigo hori laburmetraiak aurkezteko eta lehiaketak eta hori 20 urtetan zelan ikusten duzu evoluzioi, zelan aldatu da hori? Claro, eski ni orain arte nahi hasi izateko laburrek bialduten jaialdizetara. Hintzen genduzen laburrek nahiko amatarak esaten ziren, hori nio badie, bai, orain beste txura batako Sekama barrizekaz eta HD-gaz eta edizio programakaz, ez da limite hori entre profesional eta amateur ez da hain klaru. Ni orain hasi nahi putxet bialduten jaialdizetara. Eta, bueno, posik hasikera honela, desde luego. Hortxe dago erakusgarri, esan dugun moduen Inigo ez dugu aurreratuko gauza hundirik, baina hor da, pista batzuk inhumano, nondik doien. Zelan aldatu da fantasiasko edo, zientzia fiziozko eta batez beldurrezko genero hau Inigo, zelan ikusten duzu 20 urtetan? Hombre, 80. hamarkadan pelikulek igual simpleagoak esaten ziren, hauten zandan slasherra eta El Exorcista moduko pelikulek, rollo satanikoen pelikulek eta horrelako gauzek, igual idea simpleagoak esaten ziren. Orain gaur egun, azkeneko urtitan ganera badau genero bat, nien lehidu nauen terror elevado edo lako soser, Hereditary, Midsommar eta honelako pelikulek, hori nahiko barriz dira, hori genero nahiko barriz da, baina ez da gustatzen igual hainbeste hori rollu. Gustatzen da hori, Expediente Warren, Annabelle eta hori universo guztize, eta gero klasikoek, Viernes 13, Halloween, La Matanza de Texas, hori da putxen gizaun eure roie egizesateko ni 80. hamarkadako uminai, azken orduen hori influentziz hor dago. Eta gaur egungo beldurrezko pelikula hori, Midsommar eta honek, ez da gustatzen asko. Hor egorzan saso bat Inigo txartoan nabile zuzendu, baina bebai egozin pelikula mota batzuk zelan zan footage deitzen dana, adibidez... Fan footage edo, en plan Blair Witch Project, honelako horroi... Hori interesanti da. De hecho, Rek, pelikulek Jaume Balagueron Rek eta Paco Plazan Rek eta honedanak, horrek gustatzen aztez, hori rollo ondo intxe badagoen eta ondo preparata badagoen eta bakozen elemento batzuk gustatzen daz. Por ejemplo, Blair Witch Projecten kasuen ni petxatot publizitate osoan dizein zala, gero resultagoen, edo bera pelikulien eitzako putxet sosotxu izan zako. Bai okitxo suspense soser, azken nizu ikusten ezebe. Kamio, Reken kasuen hori hobetu izan eta badauak zinue, badau movimentu, badau ikusten zu personaje makabro batzuk eta Reken kasuen niretzako hobeto izan hori found footage-en rollua. Beran zazuin ez dakit horren barrun sartu liken, baina paranormal activity be oso fuerte jo ban, Inigo, ez? Gero ikusi nagoen eta, gustadaz, simpleago ikusi nagoen. Igual ni hor rolluen rekegaz gatuten nahi. Hor rolluko ondo dauz, azkeno realidade toke bat emoten txo pelikuliri. Petxaten zuen plan, me podría pasar a mi, neure etxien. Hori rollu interesanti da. Beldurre emoteko, desde luego, rollo nada. Gero Inigo, horre, azken aldizen bebai, nik dauket ikusitxe inglesez ez dakit, oin ingleseko izenburu eselen dan, gazteleraz déjame salir da, zelan da inglesez... Txomoten egorten, ez dakit, let me out badan, edo lako zozer. Déjame salir, bai. Eta gero bebai, gizon ikusezinen edo El hombre invisiblen beste berzino bat beba dau, lehenengoko pelikuliek Déjame salir izenekuek arrasakeria hartzen daue kontestu modure, bigarrenak genero indarkeria, pixkate ikusten dozu bai tendentzia bat beldurrezko pelikuletan gaur egune puripurian dagozan honek gaien inguruen, Inigo zelan ikusten dozu? Hori komentatu inoiz hemen biharren gauzela bai. Badauz pelikulek dizela de terror por terror, sin más, hau personaje bat eta gente hiltzen dago, punto. Gero badauz beste batzuk mensaje bategaz, por ejemplo, arrasakeri zen kasue edo genero violentzi zen kasuen. Beldurrezko pelikule bai bakoie hori aukerie denuntzizeteko eta a la palestra, digamos, atateko tema batzuk eta aprobetxatzen dago hori aukerie. De hecho, gore festan, bai minju inoiz laburren bat, azten da hori rollu en plan de terror bai, tipiko rollu de armaizuen sozer dauela, gero buelti emoten dago, miedos laburre oso ona da, beldurrezko kutsu horregaz azten da, gero beste gauze bat dago. Orden, hori aukeri aprobetxatie horrelako gauzek denuntzizeteko edo komentateko, bolmaz esateko honek problematika badauz, nipitzotot aukera hona da. Inigo, horre
esan dozu, ezta, larri sartu barik, esango dugu, mobitzen dauela onino inhumano, zer kontaulik, zer topo ginke inhumano gaz? Bueno, en principio baldunek konta da slasher bat dela. Slasher klasiko baten moduen hasten da, bakizu, Viernes 13, Jason, Michael, Halloween, Matanza de Texas, hori rollo guztize slasherrena dako, hori ikusku tipo bat honegaz aizkorigaz edo aizkora maiugaz eta kareta horregaz, baso batetik, idea oso klasikue, baina, bueno, gero sozer gizau dugu. Sozer pasaten da, aputxo desberdine, digamos. Da hortxe arte... Bai. Arrek esaten zauen moduen, hasta aquí puedo leer. Hau beste inozbe komentau dugu inigo, gure artien, ez da? Lehena emoteoan, guztetan bajatzu zen komikisek, edo beldurrezko generue, edo El Señor de los Anillos, The Lord of the Rings, edo lehena ja zinen friki bat. Bai. Baina gaur egun, hainbeste jentek ikusten dago Stranger Things, edo frikismue zabalduin da, edo ja dano gara friki batzuk, edo... Zabalduin je, eta ganea populariade gizau edo gobiago edako. Bueno, hori be, ona da, jentik igual urte askotan onda pentsaten horrek gauzek ikustie ez daiz umien gauzet izela, eta orain ja Netflix eta Amazon Prime eta oneri esker eskure dau, danontzako, dau, orduen, bueno, jente aldau ikusi eta aldau topa gauzek euren gustokoek eta ez dauela jakin beran gustukut izela. Hori aukeria zabalduin je, eta ni ondo ikusten dut, que azken ez dakigu zeitxik pentsabiar genero fantastikue edo beldurrezko generue dala un genero menor. Dramak ikusteko baku, eguneroko bizizen bakuz dramak, batxun zinera jutie deskonektateko eta nipizan dut onena dela, eta saludablie ganera. Nik ez dauket ikusitxe, zuk bai, usten dut, txartu espanabil, baina horren erakusgarri inigo izesan adibidez, Oskarretan Parasitos, ez? Bai. Hombre, horrek bako beldurren toke bat ez asko, eta fantasi igual ez, ez da? Zeneiko realisti da, ez da mundurre real bat da, ez dako fantasizen toki, bai igual suspensie, edo beldurren momentoren bat bai dako, eta nire asko guztatzen azten hori pelikulia. Eta, bueno, de hecho, gero fantasien munduen El Señor de los Anillos berun zauen Oskarrak, azkeniko hirugarren partigaz, El Retorno del Rey partigaz. Orduan, bueno, fantasien be Oskarratan eta sartutie, hori petxatu dut, hori ez da baskorik, baina, bueno, jungo da gitxik sartuten. Beran sasoien, igual oindola urtea asko, Hollywood klasikuek edo epaimaiek bez ez ban sarituko pelikula honenan moduen Joker bat, adibidez inigo, ez? Bai, karo, justo Joker bertxene barrize ganea, hori draman toki bai dako, hor behar aldaketi dau. Hartunde komikizen personaje bat eta realidade toke hori mondatxo. Eta, sobre todo, gaixotasun mentalan tokie, hori temi behatatie, draman toki montxo, baina, bueno, komikizen kutsu honino hor dau, ezta? Joker bat danok ezetuten du. Inigo, pixkate oso galdera tipikue da eta bai, artista, realizador eta sortzailei asko galdetzen jakuena, baina zelako eragine eukidau zuri, zelako eragine eukidau zeugan pandemisiek, ezta? Maia pertsonalien esango, baina maia pertsonaletik haratago, lan eitxerako orduen, lehen esan dugu, kakotz bitxartin, komia bitxartin gauza on batzu ekarri da bezala, baina zure esperientzizan, zure eskarmentuen kreatibidadie landuin dau edo zelan eragindotzu? Ideiak bai sortu dizela, hori a raíz de la pandemia, ezta? Denporik izago kinju, orduen, hori denpori aprobetxateko, sobre todo konfinamentuen epokan, zeitzezu, etxien egon, eta ideak apunte, pentsa, edo, aldot egin hau, edo idea edo virusen inkluso temak sartuti laburretan, horrek gauzek intzi, ezta, inoiz. Bai, bueno, más que nada ikusten dutena da hori denporak izago kintzule. Aspertuteko eta txien aprobetxateko, bai, aspertute zauz, ordena aprobetxan bizu era batera edo bestera, eta pelikulek izan ikusten zuz, hortik behi ideak datoz. Hombre, bai, generalian, klaru dau, pandemisen tema guztize, txarrerako esan dela, askatasun asko galdu du, eta asko aburritu gara, bai, bueno. Por lo menos hori,
orain gauzi da superatie, aurrera itxie, rekuperatie aputxet lehengo bizize, albadun, eta bueno, eta geratutie parte honagaz, eta txarra hainbetarinen atxera itxitxe. Hori da hobiena. Bai, pixkate jarrera baikorra. Bai, hori beti okimidu, bizizen generalien. Inigo, esan dozu, eta hau Petit Komiten Bixon hartin bai komentau gendun, eizen duen laburmetrai bat, eta ikutze ban apurtxo bat, virus batena, pixka konta iguzu, hau pixkate bitxikeri modure. Bai, lehen komentak dugun kameratoian, 2009ko kameratoian, horren gendun labur bat, arnazik gabe, okin jau izen burue, eta esan zen mundu postapokaliptiko antzeko bat, bai, bueno, nahiko normalak, hau ikusten duen mundu, gaur gukue, bai, airi esan irrespirable, digamos, orduan jente guztizeko urteten zan duen kalera maskarillekaz. Eta hori, dinot, 2009 zen. Eta orduan, hor laburren, egoten dan pertsonai biren arteko tirabira antzeko bat, edo, eta inkluso violentzia apurtxo bat, batek bestiri hori maskari ostuteko, ze maskari barik gatu da, edo galdun jau, o lo que sea. Premonitorio total. Bai, totalmente, ze ikusten zaten gero, jentie kaletik bizi normala itzen, bai, maskariekaz. Goin gendun toke apurtxo fantastikoa emoteko, honek maskaria degaz, honek gerrako maskarakaz, bai, idei hori izan, kalera urtetie maskariekaz, ze sino, kaput. Eta jentik burrukan itxeban ezagulako danentzako maskariarik. Bai, edo galdun jauelako, edo ez dakin non itxi dauen, orden tipo bat sekuestratzen zan dauen, neska batek, sekuestratzen zan dauen tipo bat, eta basile batera lotu, eta aputxet, en plan Reservoir Dogs bai, hori torturio lo que sea, esateko nondakon gordita maskarie, berak ali izateko urten kalera, ze autopakete izan zen garaje baten. Eurito paten die garaje baten, sekuestra ditzen dau, eta gero tortura ditzen dau, maskari emoteko, gero kalera urteteko. 2009. Behatzi zen, bai. Adi. Ojo! Inigo, pixka jarraitzeko, ez da, oso ohikoa dan esaldi bada, baina, eta horraz loturi ez da, zure kasuen aurreratu izinen, zozelan maskarien kontu horretara 2009 zen, baina normalien errealitateak gainditu itzen daue fikzinoi ez da, Inigo? Klaro, zuitzen zu hori laburre graba 2009 zen eta zu pentsaten hori pasako danik. Eta gero llegaten da, bai ondo, a nivel mundial, danok etxien konfin eta goti, hori impensable esan da, hori ez da bezetu inok. Igual, gerrak eta bai, gure gurasoek bai ezetu dagoia, baina nolako, bueno, gerri bat ez badan edo espadan ez da hitz, bai, honelako situazio bat ez logo ez du ezagutu inoiz. Flipante izan da dana. De ciencia ficción esaten moduen. Lehen esan duzu, Inigo, juntzari, zinera, eta juntzinepe bai, azkenengo Gorefest jaialdixe, pandemiziaz eta beti segurtasunaz, distantzikaz, maskarikaz, garbitxuzunaz, baina, baina ez oso ondo juntzan, pixkat, ze balorazio? Bai, jodez, ni balorazio oso nahi txendot, ze, urte eta piku urte eta erdi, urte bi gauzunegaz situazioagaz, eta horretan ordu gitxizetan, ordu bitan, sensazioa esan da, como que ez dagoela pandemirik. Osea, respeta inzien logikante norma guztizek, ara guztizek, bai, sensazioa de, ostras, ze ondo, hau itxi, ostabe, jente ikusti pelikulek zinen, jente ganea etortie, betiko adeptuek, digamos, Gorefesta etortie, eta ordu batxutan okintzu hori sensazioa de ez dagoela hau arazue. Orden hori nintzako esan da, sensazioa itxela. Hasieran pixkateko zenduen beldurrek, baina eitxerak orduen, baina zelan moldatu zinen, pixkatzen izan plana? Claro, gauzi izan zen, aktoriek ez simitxie, mitzen basu zen aktoriek en plana pinta sinuitzeko ezin gie urretu asko, maskariek erun bidea hori, orduan ez dako zentzu askorik. Ingendun, aputxete dekora barrutik aretu tela batxukaz eta odolagaz, en plan, jakitzeko ze butakatan jezarri eta zentzutan ez, gero argizegaz sartutie jenti, maskariekaz, gero kanponi migendun be hidrogela purtsuet, eta bueno, hori, ara guztizek beteteko, bai geure toki monda, horrek astelakaz eta odolakaz distantziz mantenduteko. Eta ondo? Gogoratuko dugu, lehen hasieran aipatu dugu, baina Gorefest dela eiten dozuen jaialdi bat, ez da? Bai, fantasia asko eta beldurezko jaialdize, bermiokue,
Eta 20 urte, bueno, ja 21, da que te pego negaz jaialdiz egaz, eta bueno, erantzune publikone partetik esango du nahiko oso ona dela. Bueno, orduan alde batetik daukezue Inigo Espukiferia Productions elkarte modure daukezue Gorefest zine jaialdi hori, baina kontzertuek antolatzen dozuez, oin ze daukezue eskutartien Inigo? Horren gauz, Halloween Metal Festen diseinu barri bat prestatuten, logikamente txikitsu hau esango da. Gorefestan kasuen ingen duen moduen, aforuk errespetata, jente jesarritxe, maskariekaz, talde gitxi hau, eta bueno, konfirmetatako zen talde bizek eta hablangetuko da kartela, Diez Diablo sin musika eta Bermioko Elisabeltz, eta hori gauz prestatuten. Eta bueno, gero Inhumano mobiten segitie, bihalduten jaialdizetara, eta hori da aputxen eure plana ontxe momentuen. Zeini eskertu bijako Inhumanon arrakazta hau, zein da horren atzien? Ez dugu izango Inhumanon zer dauen, baina atzien ze ekipo gondan, ze talde bai? Bueno, hor eskertutuko da logo aktorien lana, Luzer, Jon, Aratz eta Miriam, itxeresko lanain jauide, esatetan moduen lo dieron todo, egun gogorra esan zen, sobre todo euren txako, rodajina, azkenen oso ondo geratu die, euren esenak oso ondo geratu die. Gero Arrate makiatzaile bai, Fer eta Ainara laguntzaile modure, eta gero Terrik intzau portadie edo laburren postera, eta berari mi esker horregaitzik. Bueno, Igo, amaitzen juteko, azken aldixen gustau jatzun telesailen bat, edo filmen bat, edo konto iguzu? Bueno, estaztena gusta, Midsommar, hori fijo, hori dinotxu fijo. Zelako, ze estiloku da hori Midsommar esan dozune, Inigo, terror? Terror elebado, lehidu nahuen baten, ez da itxe, ofizialmente genero bat badan edo ez, bueno, alan lehidu nahuen, eta nietxak aputxet, hori pelikulia aputxet, sosotxu da, ez da pasaten askorik, eta pasaten darien oso raru da. Ni horregaz pelikulegaz ez dugu, okin hauen sensazinue de galdu dutezela neure biziko ordu bi edo, bera ikusten. Eta bueno, gero pelikulek, betikuek, espediente borren eta honek, horrek ja denporatxu dako je, eta gero horrein dela gitxi ikusi nahuen Netflixen bai pelikulek nahiko ganberrotxue, toke gore batxukaz, eta zombisen rollo bai ez die zombiz jakalan klaru, kutis dako izena, ez kutis de piel, sino O-bigaz, C-O-O, kutis. Eta Frodo, Elijah Wood aktori horretaten daban, bera produktori da bai, eta pelikule oso ganberrotxu eta divertidu da, kutis. Inigo, ze erantzun espero duzu bai Mexikon eta bai Katalunian zitxezen? Ni ez da gustatzen horretan gauzetan pentsati, ez da pentsati irabazingu edo, irabazten badan. Ni anotie, niretzako premisu da, eta torten badan zaize, ingu parrantatxu, putxatzen erbateko, sin más, ez du pentsaten horretan gauzetan askorik, anotie niretzako zaize da, osea, que... Inigo, hau oso galdera ohikue da, oso tipikoa da, baina inorrez da profeta bere lurrean, ez da, esaten da, baina, zelan ikusten dozu hau? Egiz, ja. Dinot, Bermeon onino ongo da jentie, ez da bena esautzen agian Gorefest eta eitzen dozuena, baina Mexikon, Katalunian eta Florentzian zaueze. Horrega seguru nahu, honi niongo da jente, Bermeon asko gara, 6.000 edo gara, eta ni seguru nahu, honi niongo badabela jente, igual jente nagusiz esango da, ez dakile, eta incluso gaztiek, ez dakile Gorefest bat dagoela hor, 20 urte daruen jaialdi bat, zinemaldi bat hor dagoela. Gugitzen du aldune, desde luego polizia emoten txagu, esare sozialetan, eta incluso izmendin be inoiz, medizutan be bai urteten gara, generalien, nutxizten Gorefesta dagoen nien. Egize da, nadie es profeta en su tierra esaten da moduen, jungo die aldatuten gauzek, etxaten hondik. Penida, kanpora juti elelau hori rekonozimentue topateko, zinkua. Hauran da gaurengo gizarti. Inigo, zelan nor arte guzteuko jatzune heltzia Inhumanogaz, edo lehen esan dozu, ja zutzako premisue ja jasota dauela aukeratu izen da, eta Florentzian irabazitxe, ja hori zutzako oso posgarri dela, baina esan dako moduen hortxe dau Espanto, Mexikon eta Sitxeseko horrek, zita horrek hortxe dauz, baina pixkat zein guzteuko jatzune ametza iseti edo nora guzteuko jatzune heltzie. Ni etxeko baldean entzat leku Oskar bat emitxako dira bosakaz.
Sin más, a ver, ez dakot, digamos, limite edo meta konkretu bat gauzi da, bialdutie, laburre asko ikustie, eta, bueno, egaten bai zen horrelako sarizek eta, hori, ingotxago gokotxubetan baldan. Azken finien hobeto da, jutie asko pentsabarik, eta egaten bai zen, postasune handizago izango da, posik, horregaz. Edarto hauxe izen da, bate jakin nora helduko da Inhumano. Eta Iñigo Atxak, nor arte egingo da den ibilbidi, ez da? Ze Iñigo, askotan komentatu dugun moduen, ez da? Zuk asko miresten dozu zuzendari asko, Guillermo del Toro bat, bera mexikarra da bai, eta egonleik begire espantonia zer dauen. Pontazo bat esango zandan, ikusten baten eta gero urrengo kunien bakoten WhatsApp bat de Guillermo del Toro, flipe. Edo zer pasaulik. Bai. Beste barik, hautxe izen da Iñigo Atxa, esplikau duzku apurtxo bat zelan jundan Gorefest jaialdia, azkenengoa, zelako eraginek eukida bezan pandemiziek eta 2020 urtiek beran realizazioen, eta gogoratu Inhumano, Iñigo Atxa bermeotarraren film laburre, ez dugu aurreratu eta ez dugu aurreratuko zelakoa dan, hortxe daukezu espista batzuk, Inhumano, Kataluniako Sitxesen eta Mexikon espanto jaialdian, eta laburmetreirik onenaren saria jaso dau Florentzian, Italian. Beste barik, eskerrik asko Iñigo. Zuri. Hurrengor arte da noi, ondo segi.